Merida Badajozeko iparraldean dagoen hiria da. Extremaduran erromatar kolonia bezala sortu zen Kristoren aurreko 25. urtean, Octavio Augusto enperadoraren aginduz. Gaur egun 60.000 biztanle inguru dauka, eta destino turistiko garrantzitsua da erromatar giroan. 1993. urtean, UNESCO patrimonioa deklaratu zuen. Hiria Hispania osoko garrantzitsuenetako bat da. Erromatar hiri handi batez hornitu zen erosotasun guztiekin, eta Lusitaniako probintzia erromatarraren hiriburu izan zen sortu zenetik. Baita 4. mendean Hispaniako Elizbarruti osoaren hiriburu ere. Augusta Emerita hiria Octavio Augusto enperadoraren aginduz sortu zen Kristo aurretik 25. urtean. Kantabriako gerletako soldaduak hartzeko. Alaudae 5. eta Gemina 10. legioetako veteranoak. Bereziki garrantzitsua izan zen Guadianaren gaineko erromatar zubia, inperioko luzeenetako bat, hiriaren mailarekin bat zetorren komunikazio korapilo garrantzitsu bihurtu zen. 703. urtean hiria musulmanen eskuetan erori zen, eta hauek Meridako gorako hiriburu bihurtu zuten. Mozarabiar emeritarrak behin eta berriz matxinatu ziren agintari kalifalen aurka, 9. mendean, eta hiriak gainbehera motela hasi zuen. Merida, 1910 birkonkistatu zuten Alfontso 9. Leongoaren tropa kristauek. Merida osotik monumento romano pila daude. Adibidez, teatro romanoa, anfiteatro romanoa, zirku romanoa, Dianako tenplua eta bar. Baita museo bat dago, non penintxurako eskultura erromatarren eta mosaikoen bildumarik honetako bat ikusteko aukera izango dugu. Tren turistiko bat dago, bertan hartzen da, eta zezen plazan zehar eramango gaitu. Altzoan, zubi erromatarrean, Eulalia santuaren basilikan, Mirariaren akueduktuan eta bar.